Kaixo, Ibai! Atxaldeon, Zemuz! osongi? Oino joven da, ni ilusioa ongi aitezea. Ibai hemen egotea. Eskerrik asko. Poza ematen du? Ibai aurrekoa zera, Oida. Aizko laia zaikeu, Oide. denboraldi potentea euki bebide guai, baina nola Kristo aukitu da Ibai zagoa aizko laia munduan. Bueno, duela urte gutxi batzuk pixkot, hasi nintzen pixkot, mendin korrika daula pixkot, bakizu. Gizen xago, negoan da, kilo batzuk egin behar zuten. Eta pixkot hasi nintzen korrikan, eta lehen gutxuak eta aizkolari dauzkat. Julen Cañamares, Oier Cañamares da pixkot familikoak, eta orduan, pixkot, hoxe, behaiek pikatuta, korrikako pixkot mutil handien nola nintzen, aber aizkorako saiatu ginen pixoa probatzen, gustatu, eta bain pikatuta. Zer duten dituzu? Oain bertan 27. Neko gaitu. Esan duzu, gizena zeundela, guainero zaude. Bueno, oain dikoan beti badaukentzeko sobra asko dago, baina, bueno. Iako bai, eta agaila, Zer ez da bezu kendu behar raundik. zer hemen duzu aizkoak. Bueno, beste mundu berri bat izautzeko, azkenen kirol inguru hortan, jende asko izautzen nahi naiz, beste txapelketa hortan, zure gorputzen noaino limite eta ematen pixkote hori izautzen, eta horrek, leku berri izautzea, bitare. Beti beginak aldatzen, aizko laditza txapelketetan alako saioetan ururitasuna, emozioak eta zu haue hain behar dezu, nolako dehatzea emozioa. Kostatzen da, bendik asko falta zaitik hori ikastea zen, nerviok kostatzen zaizkit pixoat kontrolatzen da, askotan malas pasadas esaten da, pixoat, azkenean buruk lan txarrak egiten ditu askotan, da, orduan, egun aurreko egunetan, tripeko egon ezinek eta beti pasada txarrak pasa izkiot, baina, pixkanaka ikasten da, azkenean. Gauak, ezina. Gau ez ongi loitetea, hortan baina egun aurreko egunetan da, pixkat kostatzen zait baixe, askotan egon ezinek eta tripe eduki ditu, diarreak eta holako gauzea pixkat, nervio hongatik bai. Baina, hoik ikasiten die kontrolatzen. Ururia zera. Bai, pixkoat bai. Baina, ikasiko da, noiz bait, espero dut. Aizkoak zer dauka berezia beste kirolakin aldakatuta zakatek esan duzu gobekan ibiltzea eta hori kontuan atuta zer eskubiltu duzu. Kirol oso berezia da teknikak asko esan nahi duelako. Korrika denok dakiu nola egin, korrika asko ibiltzen batzea, azkarrago ibiliko zea eta alperra baliko zea, gutxi xau. Aizkorak asko esan nahi du, esan leike euneko 70 batean teknika dela eta beste euneko 30 fisikoa, Nikola esango nuke. Izan leike kriston fisiko dauke pertsona bat aizkoran hastea eta ez asmatzea, ezin kortea bukatu eta aldiz, teknika bizko daukena, baina, ez duna asko entrenatzen, izan leike aizkolari asko zaugea. Horrek bere alde polite badauke baita ere, ez? Nola sentituzea guain finalega edo iritsita edo? Guain daukeu ez naiz, guain dik finalea iritsi, guain justo bihar daukeu eliminatoria, abertze pasatzen den. Guain gaina aizkolari haundi batekin rekondokien dauke pareja, orduan, horrek baita ere urduritasun puntu bat ematen do, bere alturean egon nahi dezu eta kosta egin da, baina, Rekondo
Egua bai baina zaindu ondoko gai bai, Bai, hola, hola. Hemen onda bekono eta Bai, komentatu dugu, aizkogak zepolita nola zinen urudia zehala, baina pasate ez oso onak ere pasatzea tokatuko zitzaizunez. Bueno, ez dut eukialako pasarte txarri, bueno, bai, esan izuten bezala, pues, egun aurreko egunetan, alako urturitasunek, pues, malas pasadas ematen duena. Eta orduan, pues, tripetatik gaizki egon da, hola joan naiz, bai, eta, bueno, pues, txapelketa txarrasko egine, bai. Baina, bueno, uixe, lehen esan bezala. Bizkaneka ikasten joaten zera, eta espero dut denun batean kontrolatzen ikaste. Zu, zetan kokatzen zera aizukoa zabetzen esan edo. Nun dago ibaien burua momentu horietan. Bueno, guain bertan teknika ikasi nahian, o mejoratu nahian, ez? Azkenean guain dikoan lan handia daugeu eta akats asko betetzen ditu orduan, pues, bueno, saiatzen nahi hortan mejoratzen fisikoa, bueno, pixkanaka joango da etortzen, baina, bueno, guain got, teknika ikasten. Pozez zaude. Oso pozik, bai, pixkanako bai. Aizukoa bainoan esan dugu korrika ibiltako zera. Zergatik. Azkenen kirol oso errex bat delako, ez? Ez duzu ezer behar. Zapatilla batzuk eta horrekin nahikoa duzu, ez? Poster bat kirola egiten hasteko, holaxe hasi nintzen pixkoa probatzen, da gero mendi ere gustatzen zait, eta orduan, bueno, mendien korrika eta hola ibili nintzen, da horregat, hola hasi nintzen. Mendiak ere asko emango zizun korrika ibiltzen, ez? Bai, ordu asko pasaretin mendien, da, bueno, asko han lasaitasuna dago, eta beti burue despejatzeko leku bat oso egokia da, ez, mendia. Kirolaz aparte zerbait egin dakazu edo ikasketen bat edo lana. Bueno, asko ez du jakiko, baina, bueno, guain arte musika munduan ibili naiz urte askoan, musikari izan naiz, bai. Eta, hoxe, ez dakit, ia dozena bat urte pasako nituen, erromeri taldetan pixka bat, bai. Eta, orduan, pues, hoxe, berezitasune, hoxe, musikatik, kirolea pasan naizela, instrumentu aldaketa txiki bat. Ze taldetan egon? Laiotz taldea azkeneko... Egia, lako nolako zuri guz, laiotz taldea, entzateko manez torre aldan, hemen egon da. Baita ere, gira, manez, musu bai. Azken, guen dela urte pilo bat, pixkat kuadrilekon artean egin talde txiki bat, gabezin taldea, pixkat ibili ginen hor urte batzutan, ekio sortu zizaiten Laiotz taldean sartzeko aukera, eta horren du nahiz, ez dakit, ja, kontu egalduta dauke, ja, inbeste urte, baina, urte desente. Eta geha, pixkat kirolena sartzen ez nintzen, da, pixkat musika baztertzen, guain gazteak ea, guain kirola ingo dugu, musikak bueltatzeko aukera ere ongo da, hasi. Eta bueltaukoa. Bai, utzi, inoiz ez da uzten, azkenean etxean beti trasteatzen dugu pixkat, eta aztuta ez da, guain, beste prioridade batzu dauzkat, eta... Bastea zera, baina, egomeritan nahizteko gogorra egingo zitzazu hainbeste ordu. Bai, oso gogorra da, azkenean... Egun askotan atxaldeko bostetan ateatzen zera etxetik eta gotzeko 8 ateatzea botatzen, ez da horrek asko nik uste desente nekatzen duela, baina, lagun giroa baten da, manez egin da azkeneko urtetan, azkenean kuadrilla moko bat sortzen duzu eta ordu asko elkarrekin pasata, asko errexako pasatzen dira ordu, ez? Hola errexako da. Zer da musika zuretzat? Musikan ez dago, ez dakit ongi pasatzeko modu bat, eta
bueno, eukidet urte batzuetan baita ere, lan mundura eman dutela baita ere, ez? Azkenan ordu asko zien, da ordu, gehiena lan modun hartzen duzu baita ere, bezatik, ordu asko die eta kosta egin da, baina ez dakit, pixko bat festa giro hortan murgiltzeko, modu polit bat. Neba bat egin nahi duzu, beti esaten dut, hemen jendea dakala mania bat gauzak separa, pagagoa sartzen separatzeko, nik egin gauzak nastu egiten ditut, eta egin nahi dut, galdera batzuk asmatzeko erantzuna nahi duzu modua, eta da, zelatuga egingo zenuke musika eta kirolaren artean. Bueno, ez dakit, musika eta kirolan artean, baina gehiago, igual, musika eta aizkolari artean, Bueno, vale. Plaza gizona esaten dena, ez? Hortan, bizi guztia damaket, jende aurrean, lanean edo kirolean edo musika erakusten, hoixe da, ez dakit. Gainera egomegiak asko plazetan izatea eta aizkolarita saioak ere bat. Aiatu izan dugea, gu montatzen gauean gaueko saioa egiteko eta arratsaldean plazan aizkolarik egotea eta gu bitartean prestatzen, gauean aiatzeko, orduan. Tokatu izan du da, orduan, badauke, gertutasun txiki bat badauke. Eta zugaruan imaginatzen zenun igual gau egun kontrako paperan egongo zinela. Ez, gainean, musikan nebilen urteetan ez nun aizkolan ez nun bate seitzen, bai egia da lehenguzuak aizkolari dauketela julen, da orduan arrei pixka segitzen nion, baina pixka oso alde batea bezala ez, utzitan euken, da gero pikatzen hasi nizenean pixka mundu horrekin, bai sartu nahi zela gehiago, baina ez nun imaginatzen nire burue minondik aizkolari bezala. Ibai, komentatu dugu, kirola, musika, baina zeunago zukere eukiko dituzula zuke zalaitasunak segutatzen zaizu egitea. Guain bertan, aizkola da nire afizioik handina esan lehige. Gero, nire lantxoa behar mekanika ingurun da pixkat salseatzea gustatzen zen, beti bezala, eta baina, ez, esan nuke musika, utzi dutela pixka baztarrea, baina musika eta aizkolan arteko nasketan bat. Esango du, Pepe Sau. Ez botet? Nik jakineko nuke bakit etzeala sobina ez damagoa, baina nola ikusten duzu zure burua hemenik urte batzuta, zer gustatuko dutzuke egitea? Ez dakit, guain goz gorputzeka kontatzen badut, ez bada inungo okertasuni, kirolean saitzea ez, eta disfrutatzen saiatzea. Beti, mejoratzen saiatzeko. Gero, ikusiko dugu. Igual musikan bueltatuko naiz, ez dakit. Ojalá. Eta ikusiko da. Ez dut, ez zaik gustatzen nola pentsatzea futuroan ez ezer, aiatzen dena, aiatuko da. Igual, aukituko elkarretan niska bat Ibai Sokoa. Enseño de aquí, abeslarik eta ez geha oso abeslari honak, zerbait igual. Zeiek tapiak esatazun kupela, batzuk esango duzu, Hola. Polilla da. Mira, eskarretut zabatu benetan.
Eskerrik asko zuri, gutaz akordatzeatik, ez? Jende ikusten dut, jende pilo bat pasatzen nahi dela, eta Bai. gutaz akordatzea, bueno, ohore bat da, azkenean, hasi eskerrik asko. Megareko diago, musu handia, gugeko zelei. Goi da. Mamá, Au! Aio!